Apa, Joseba, hemen gauz, arrasolan, panarra okinde gizan. Neu gabinaz? Ta ni irati. Da, bueno, torri barruri, ikusten zelako gizak egiten dugu zen. Panarra okinde gizan zabaldu gendun aste santun. Bueno, berez panarra, baserri zen izena da. Baserri hau bi etxe bizitzekoa da. Aspaldi, hau baserri bat zan. Dakigun fijo da, hau separazio, hau medianera zeuan. Eta orduan, pentsetan dugu lagar haundi bat eguen hor. Esan da bienaz, 1600 edo holan imiliko da. Oso inguru lasaia eta politxoeko un, da izan biharrian egoteko, nahiz eta panaderia izatea lan pixka gortxu eta gabazin biher eta dana. Nik panaderia askotan indot lan, da ez da bardina kalian egon, eta kotxe artean egon edo hemen etxian bertan. Gauza saltzen dugu hemen, baserrixan bertan, egunero, goizeko 8:00-etatik hasite, da ordu batak arte goten gara. Gero ja bezkaldu eta loitzen dugu. Guk igual apostau dugu geixa barietateukin. Ez geratzi bakarrik baserriko gizaz, hogei barria eskaini, multisereala, hogei integralak, hogei osokue, zereal heldu nahi. Gero baserriko gixe bebai, txaur maspasa, bixar hartu eta pipak, kurkoma nahiten dugu bebai, txokolateo gisa, zeo zer berezitxo hau eskaintzen. Gero Felixiano egiten dituz, hemen bizi izan da betidan nik Felixiano. Da, bueno, matarife esan bera. Horregatik gu, omenaldi bat moduen edo, ipinotzeu gure txoripanei Felixiano. Da, gero asteburrutan egiten dugu reposteria. Eta horregatik gaur, gure ogi bereziena modun, prestako dugu hidratazio altuko ogi bat, eta hase da ogi gallegua, moina gallega deitzen dela. Gure ogi galiziarra haitzeko, hamentxe deko osagaiak, sekal urun, osokue, urune erdi osokue, galizena, da hau da urun galiziarra. Gero hemen 10 orea dekogu, legamia eta gatza. Bueno, oin botauko zurunek amasadorara. Ura apur bat botauko, erdisa. Hidratazio altuko amasadan ez. Amasaue oso luzia izan bida. Orduen ure oso hotza botaten dugu. Eta egongo da, gutxi gora bera, 45 minutu. Hemen deko gorea, 3 ordu pasadiz, da 3 ordu horretan egon gara plegiek emoten. Zatitzen dugu, eta ja joango gara formetan ogi bakoitxea. Ekarten dugu urunek, ogi hau iteko, jaiinetik. Da herri txiki bat, dagoela horren zen. Eta horren zen dago lako errota txiki bat, arrisko errota bat. Da, bueno, jarri ginen kontaktuan eurrekin, da bi hastian behin, bi altzen dozku pare bat pale. Sekretu ogi hon bat itxeko, da prozeso hon bat eukitxe. Eta prozeso hon hori eukitxeko, denbori bizu. Orain ingo dugune da, bigarren fermentazio bat itxi, bale? Hain da, jotaten zadau. Tardun sartzen bogula bera, umore txarra zirtengo da. Orduan hori nahi dugu, bera lasaitxie. Ogixak labera sartzeko prestako hauz, hori ingo duguna da, emotie hori toke gallego hori dela enpirutxago esaten dana. Eta labean, egongo diz, gutxi gora bera 2 ordu. Eta egoten da hainbeste denbora, urrasko daukolako eta bestela gordinik irtengo zan. 2 ordu pasadiraz, da oin batarako uz, pare bat ogi, aber ia inja dauzen, eta zelakoan irten diz. Ikusten duzuen moduen, deko ogi bat, azal fintxu bategaz, oso krujiente, eta barrukue, urtzen moduen eta zulua handizekin. Bueno, Joseba, hemen daukagu gaurko gisa, ogi galiziarra, eta, bueno, espero dute zuri gustatzia, eta hemen gauza arrasolan, panarra okinde gisa, nahi duzunean etorri. Agur! Venga!